Ongi etorria Txoriene sasoi honean programara. Gaur inozente eguna izanik ere, hemen gara, utzik egin gabe, arratsaldeon Zigor. Eta ni gainera gaur serio ongo naiz. Urte guztian oten eiz unuzentak egiten, ni gaurko eguna izaten da, txantxarik egiten ez dudan egun bakarra urtean zen. Bueno, hor zaudetenak, ez du inor sinisten, ez ez? Bueno, ba. Baiz, ba, jaiona. Seriotasunez jositakoa gaurko errezeta izango da. Honek gutxi du inozentetik txantxetakoa ez dela esango nuke eta lehenengo eta behin gure gaurko gonbidatuarekin adostutakoa dela esan dezakegu. Gure gaurko gonbidatua ere alaxe da, ogarkabean pasatzen ez den hoietako bat. Aurrekoan gurekin hemen izan zen eta berari esker jakin ahal izan genuen jarduera fisikoa eta kirola ez direla berdina guztiz. Norden bera, Jon Irazusta. Eta, bueno, bazadete hor, programaren erdialdean edo, hemen izango da gurekin. Iristeko da, eta... Hori da. Zartuko da gurekin, da galdera badugu berantzako gure dudak, eta argituko dizkigu, seguru. Hori da. Eta, bueno, errezetaren inguruan, gaurko protagonista da, errezeta honetan behintzat, Ahate Magreta da. Eta, bueno, hemen ikusiko dugu nola egiten den plantxan ingo dugu kasu hontan. Bai. Eta ikusiko duzue edo nola ingo dizkiogun hemen olako ebaki batzuk, zenbat minutu emango dizkiogun, eta bar. Honekin laguntzeko udare konpota bat ingo dugu. Hau bere horretan horrelaxen zerbitzatu genezake, bata bestearen ondoan, baina, bueno, hemen aste ponpoxoa daramagu, datorren astea ere alaxi izango da, egu berriekin lotuta, eta orduan, bueno, beste itxura bat emate aldera, milorri modu ningo dugu. Milorri bat itxeko aukerak milaka dituzue ostore batekin, edo, bueno, patatak frigituta besterik gabe, xaflatan, edo, olako zeozerekin. Guk gaurko aukera edo honekin indeu, arroza olatakin, hauek die honako biribilkiak, rollitoak, itxeko arroza olatak, eta kasuntan ez deu hidratatuko, bere horretan. Zatitu eta frigitu ingo ditu, eta ikusiko duen nolako volumena hartuko duen kurruskari geldituko dien. Eta gero asmoa da, bueno, ikusiko dut, ze haizek ematen diten, edo goraka, edo zeharka nola jarri. Eta gero honi laguntzeko ingo deguna da, olako saltxa moduko bat, ez dakit berez izena badu, baina ez dakit nizien den izena, eta zer den salda bat, hemen daukegu etxeko salda potente bat. Bai. Lehenengo ingo deuna da, olako rux bat esaten dena, gurina eta almidoia... Hartu almidoiakin. Hori da, xamela bailitzan, hauek urtu, nasi, eta gero botako diogu salda. Eta hori murrizten eta murrizten utzi. Orduan, gero dena batera itea eta bateratzea besterik ez da izango. Eta gero apaingarri gisa, hemen etxean indako ernamuin batzuk ditu, eta bueno, gero tarte baten Jon etorri aurretik edo esplikatuko dizuet, etxean nola egin ditzakegun. Egun hauetarako aparteko ideia delarik. Beraz nire partetik kozinatzen hastea besterik ez da. Ez dut aipatu, udare konpota iteko moskatela erabiliko dugu edo ardo goxo bat, bai? Aukerak oportu edari batekin edo ardo batekin itea ere badago. Hortarako zengo duen, hemen ardoa berotzen jarri, udareak zuritu eta bere horretan kraskatu ingo ditu. Beste batzuk igual osoan iten ditue, eta bestela osoanin eta gero apaingarri gisa ere jarri likek, pure bat, baina, bueno, ni purea ingoet. Honako espezia hauek gehituko dizkiot, aukeratutakoak anisa, kanela, kardamomoa eta intxaur muskatua. Azukrea desente botako diogu. 20 minutuz egosten utziko du. 20 minuturen ondoren aterako ditu honako udare zati hauek eta ingo ditu birrindu. Saltxa hori ez bota, hau apaingarri gisa gerorako utziko dugu. Beti saltxa horrek ere apainduko digulako platera. Likidoa atzeratzen dena, ez duzu birrinduko? Ez dut birrinduko, likidoa hemen utzikoet eta gehiago murrizten utzikoet beste 15, beste 20 minutuz karameloa edo karamelatxoa gelditzeko. Orduan, bueno, ez dakit, agian nasi izanen zareten azalpenekin, baina gelditu hor eta ikusiko duzue pausuz pausu nola den errezeta. Beraz, bani astera noa. Bitu, eta ez da inuzen da hemen, errezeta hau ikusita, konpota ero, udare konpota desente egiten baduzue, gaur, urtea bukatzeko postre oso goxua geratzen da baita, tipikoetako bada udareak ardotan arroz esnearekin. Hori bikaina da. Hau egiten duzu arroz esne bat, arroz esne goxo bat, eta konpota pixkatekin aldamenean, gaina egin pixkat azukre gutxiagoekin, eta kombinazioa udare konpotana eta
arroz esniana bikaina geratzen da. Beno, errezeta hori, uste dut, txorieneko hasieretan egin genuela, eta ja nahi izan ezko apar bat egin alduzue, erakutsi dugun hauetan nola arroz esne apar bat, apar hori egin alduzue, konpota honekin aldamenean, eta bikain eskontzen du. Eta konpota hau ere, nola, zuen etxe askotan, egun hauetan mikuita hau fuak joango duzue, fuarekin ere, sagar konpota bat ondo juten da moduan, udarena ere bikain. Orduan, irten bidea aterako diozue, orduan, lasai egin, ze errezeta hontan, ero beste edozein errezetan sartu alduzue. Eta hemen guk ez dauko oiturai, baina Belgikan egon ginen, Belgikan horako saltzak, aragi saltzak egiten dituztenean, aragi bolan saltza, gixatua, edozein aragin saltza egiten dutenean, bertan saltzen dute badaukate horako konpota bat dela udareak eta zagarrakin egindakoa, oso konzentratua, saltza horri gehitu konpota hori birrindu da, eta ikutu zoragarri ematen diolan gozo puntu bat, eta oso ondo geratzen da. Beraz, holako egiten dienean, lasai egin. Espada jaten eta bota ez, hau izozgaioan bebikain gordetzen da, hasi que lasai hon. Eta gero, millorria aipatzen duenean jaioane, burura lehengoa zein etortzen zaigo. Pantxin eta olakon bat. Hemen Euskal Herrian tipikoa, millorria hemen goazin da. Holako lauki luze bat, geruzaka, gozokile krema, gero ostorea berriro, gero merengea, ostorea berriro eta gero azukrea. Jak. Hori da, klasiko handi bat, egia da, Bizkaian behintzat gozotegi gehienetara juten mazate hori aurkituko zu, lan raziokoak izaten dira, batzutan txikitan beha izaltzen dituzte, olako degustazio txo bat iteko, eta hori da, niri behintzat burura etortzen zainean lehengoa, eta aina hori izan behar du, krema eta merengea. Hori txorienen indaukau, eta hori da mundiala. Ostorea, zein etzai guzti, eta jaionek esan dugu, ostoreak, gaziak, gozoak, guk gazia egin gendun bat, goratzen naiz bustanarekin, behi bustana, egin gendun behi bustana saltzan, ardo saltzan, beti bezala, eta gero hartu gundu egosita zegoenean, saltza birrindu gendun, eta gero mamurtu genuen behi bustan hori saltzarekin pixka gozatu genuen, pixka hori horrek bildu eta gelatin oso geratzen dela, eta gero egin du patata txip batzuk frigitu genituen, txip patata horiek, eta gero geruzak jarri genuen, oso bolilla geratzen da, baina geruza patata, geruza bat behi bustana, geruza patata, behi bustana, eta jokua ematen duenek. Zenbat errezeta ote dauden munduan? Zenbat daude mundun? Iaz kontatu nituen, eta zeuden, giratu nintzen 2.750.000. Itxoin, eta oitiken 2.450.000 Bilbon edo Bizkaian sortutakoa dira. Ez, horren beste, ez, gu asko sumilagoa gara. 2 milioi bakarrik uste gurea direla, bizkaitarrak, gu azkenean jente xumea gara, aloka gara. Gero dure Bilbo batarra, Bilbon esango izute denakango gara. 2 milioi. Bai, horre die beste espezia, Bilbotarrak, hor gaude bizkaitarrak ere, bai. Erosu inoñostiarra zara. Ni inoñostiarra. Ez da, ez da. Bauketitxurik edo? Ez noski. Baina, gaur 28 da, orduan serio jungo gara gaur, eta, labanak eta kamustuko ditu bazter batean utzi, bai, ez horrena. Zenbat errezeta gongo dira, milioika errezeta gongo dira. Eta txorienekoak? Txorienekoak? Zenbat ekarpen indizkio txorienek mundu mailako errezetategiari? Ez dakit. A ber, niko inberda ez du, kanako egunean Jamie Oliverrekin zuen bat gurea, goratzen naiz, 2016koa egin zuela. Honek beste hau nola da, beste rubillo hau bai. Agertzen dana, oin munduan zehar furgoneta batek juten dana. Gipsi? Gipsi ez, gipsi ez du egin horrez. Baina, txikotekin ditu gureak, Torres Anaiak ditu, hau krestaduna, nola duk izena, David. Davidekin ditu txorieneko errezetak, diversoko, egun ematean bere jatetxea guten bazate, bertako diversoko errezeten 180 txoriene oinarri hartuta daukatela. Gero nitrogenoa sartzen diote apar bat, eta holako esan dio honek beste egin zen duten esferifikazio bat, eta jazta, baina oinarrian hemengo arroz esnik. Bai, eta gaina guain zurrumurru da, bertako menua ere, prezio zaltza dela, zeozati da. Bai, hor jartzen dira asterisko bat, eta meitit txoriene. Mesedez, inuxenta da gutxio. Hori egia da, jaione. Serio?
Serio, benetan. Bai. Errezetak hemen pilatin ditu, eta esatagoa, sortzea kostatu itena, bere lan ematen du, horretik kobratzen du horrein beste, eta azkenean da, hori, zuek, papel zuri baten aurrean jartzean, horre, bertigo ez dizu ematen. Nori ez. Noiz jarri zinen azkenean papel zuri bat, bueno, bai, papela zuri idazten duzu, da. Nik egin papela esaten dana, zuria azken aldian bakarriko, erosketak egiteko txorieneako zagaiak erostean, baina oin ni ja errezetak sortzeko garaian ordenagailuko olako Word plantilla bat, horri paper zuria ditu zeo gaur egon? Bai. Baita, ez? Bai. Gaina, okerragoa da. Nola iten zuten garai bateko kasetariak, hemendik, txorienea bildu ITV.es. Zein niri inoiz kolaborazioak eskatu dizkiate eta behar ditugu 850 marritz. Lehen zein, esan papelean, jun irakurtzen zenbat hitz idatzi izen dituen. Ze gaur egon ordenagailuak hori ematen dizu, ez? Zenbat hitz idatzi ditut. Eta eskatzi dizute 800. Eta idatzi dituzu bakarrik 400, esatezu. Ai, ama. Eta zuri naho. Prosa sartu da. Bai, hor sartzen gara. Bueno, hemen murrizketaren ondorioetako, azten gara olako hitz, hola, bakizu nola saltzen ditu, honor, zapatak sartzeko horrekin. Batzutan iten dugu hori, Baina betetzia kosta iten da, Zepadago, egia da askotan, ideiak argi dituzunean, jartzeza ordenagailu aurrean da, hitzak bakarrik juten di, Ateatzen da dana, baina ez da atzutan, astuna zaudela, blokeatuta eta jarrian aurrean da, ordu erdi eta ezerrez. Ordu erdian, 3 bidaia indituzu oskailura, beste 2 txokolate tabletari, eta idatzi ezerrez. Hori eskola garaien izaten da, idazlan hau edo, olako ipuin bat edo, ez? Baina tira. Ikasketak logitu egiten dute. Baizea. Ni bai, oskailura joten nahi zeneko. Horre jarduera fizikoa iten eza, ara ta honea, pausu kontatu behar. Bai, matematika falta, kaloriak, 4.000 sartu, 1.000 erre. Intxaur muskatu baita. Intxaur muskatu pixkat. Bai. Bota dizkiogu kardamomo ale batzuk, bota dizkiogu anis ale batzuk. Hemen egoki litzateke ere honako txinatar anisa sartzea, anis estrellado esaten dena, horrek ere zapore berezi dauke. Kasu hontan bat nahikoa izango litzeke. Zapore handia ematen dio. Hori da. Eta kanela zuztor bat, barrura azukrea. Hiltzea be ondo geratzen da, Jaione. Hiltze bat, atal bat hor. Tak. Hiltzea be ematen dio bere ikutua, Ez daukago itxura handiri guk hiltzea erabiltzeko. Bueno, aurrekoan ibili gani. Bai, erabile gendu, baina nahi dut esan orokorrean gu noizean behin sartzen dugu, ez da izarrez eta inuen baita dola gitxi, hau ingen duenean oiazkoa tika masala erara, hor berabili gendun, baina ez daukagu, eta hemen hiltzetxo, azkenean egia da, holako osagaiak erosten juten gara, eta ja, erabilin behar dituzula nahi eta nahi, azkenean etxean dauzkezu, eta, galdu besti egiten, irauten dute, baina, bueno, hori martxan. Martxan, emango diot, ze ona, gaur egungo sukaldek bust daukiela. Tope. Bueno, lengua bust izaten zuten, Jaione, da? Lehen zan, holan, zutxikie, beste, 2 posizio zeuden, tartean, gero jolasten juten zinen zuakin, baina gaur egun elkartetara juten bazate, oraindik zuak eta badaude, txokuetan elkartetan, eta hor 2 posizio daude. Tope, gutxi, eta gero tartean, bueno, hor beti jolasten ibili behar zara. Ekonomikan ordea zelan izaten da. Eskina batean suebe, eta gero aroak kendu, egurra nahi zanean, gainean jarri, eta ostrai, horrek ikatzakin batez ere ekonomika ibiltzen zanean, indarra duka, horrek busten antzeko zerbait da. Bust bakizu ekonomika, gaur egongo ekonomika nola jartzen zaien bust? Bota. Funtzioa? Nola? Honek dauke erregulatzeko. Zure sartzeko olako esaten dena lehiatilatxo bat badue, baina azpikalden ere izaten du erregulatzeko, tiroa, bale. Hori mar da pixkat irikita utzi, bai? Eta beste atea itxita. Orduan, haize hartze eta buf! Tiroa. Bust. Ekonomikan busta hori da, manuala, baina bueno. Hor, bueno, etxean ekonomika izan duzuno, ikatzakin da, karo, indarra askoz gehiago, baina zikinagoa baita ere. Osea, horre tximinia garbitu gehiago emar, legunean zein zan, lagun batek tximinia etxean jarrite bekozu bat hori, eta tximinia, hori, zikina, eta garbitzeko eskatu, topera omen da biltza. Esan dira, hilabete berandu jungo zaiola, eta suposatzen dut, oin, olentxero pasako zan etxean beraien etxean juntzan, are garbituko zuen, baina hilabete.
Olentzero tximinitik etortzen da. Bai, katek eramatetxo, ez para garbitzeko. Betxo, kobratu inatzen hartu eta faktura hartu eta, zuen tximinia oso zikina zegoen, oparikin batera eme faktura uste dizuet, tximinia urrengon garbitu mezed, datorren urterako, ez da itxura oin gizona holan kaletik juteana. Ostra. Rusa, ez? Rush. Nola da, milorria frantzesez? Nola esaten da? Holako da, ez? Mille feuillie. Milfre. Bueno, milorria, zoragarria. Dena delako egiten duzuena, intzazu etxean. Eskerra gaur seriotik jo martzen jona. Enoa seriotik ala. Bueno, gure ruxa. Hemen, gurina urtuta eta harto almidoia nazi diogu. Bestela irin batekin berdin. Eta biltzen, korapila hori biltzen saiatu. Eta jarraia motako diogu. Salda? Hau, jaionekin barduenakin oin, lodiagoa nahi baduzue, hemen, haunek egiten ditugunean, bexamelean egiten dienean, oi asko paparrak eta pasata, oiek bexamelakin egiten dira. Oso goxua eratzen da, eta lehenengo errezetetakoa klasikoa zan, egiten zan, eta merkeagoa zan, salda bat, hartu paparrak edo denalakoa plantxati pasa lehenengo, gero bexamel batein, esnegi gabe, oiasko salda on batekin, eta gero oiasko paparro hori plantxati pasatutakoa eta hotza zegoena, bexamel hortan pasa, bexamel hortatik, eta geruza bat ikien zitzaion. Utzi ostutzen, eta gero irinetik, arrautzetik, eta ogi birrindutik pasa. Berdina, bexamelanea egiten ditunean moduan, horiek izaten dira paparrak, arrautza nahi duzuena bexamelatik pasauta, esnea beharrean, oiasko salda potente bat. Eta kriston zapore ematen dio, eta krematxoa geratzen da baita ere. Orduan, hau da, eta prozedura berdina da. Harto almidoia erabili du kasu hontan, garirinarekin iten baduzua, berdin. Bikain. Bueno, guk, horreko gaia jorratzeko hemen, txiste bat neukan, gaurko txiste bakarra neukan, baina, ez du botako. Mikroin labean zer sartu ezin dana inguruan itzein behar gendun, eta ja lez egin duen, bueno, lehenengoa zen, arrautza bat. Arrautza bat zeatik ezin da sartu mikroin labean, hor badago txiste bat txarra, ez du dala kontatuko, baina da ezin dala sartu beste harrapatzen zelako bateakin. Kontatu dut. Bueno, kontua da, ezin dala sartu lehertu iten dalako. Arrautza barruan lurruna sortzen da, ez? Eta azkenean, zulotxo bat ingo beniek esan lehertu iten da. Modu guzti da. Ordan, arrautza bat ezin da mikroin labean sartu. Gero beste klasiko handi bat, hori aitaginarrean etxean ikasi duena. Inguruan olako urrezko bordatuak edo horre dauzkatenak, horre betxispa botatzen dituzte. Etxean izango zuen norbait egolakon bat, eskondu zinetenak 60. hamarkadan ero oparitzen ziren olakoak, hoiek ere mikroin labean sartzen duzunean txispapila bat, kriston txispapila. Ez da komenigarria horiek sartzia. Gero pipermina. Pipermina ez da ere. Ez da komenin, da kapsina erozein da hori piperminan pikantea ero, hor lurrundu iten da, eta irikitzen duen hori begitan sartu alzaigu. Orduan, sartzen baduzue piperminakin zerbait, o pipermina, kontutan izan ez ireki zehituan. Itxoin pixkat, eta gero ireki. Ze hortik ateatzen da lurruna begitara sartu alzaigu, eta pikatzen du benetan. Nik duda badauket, haundie, mikroin labeakin, eta da, baten batek esan dit, badaudela mikroin labeak non koiara sartu daiteken, hori egia da? Hori txorienen izan dugu. Txorienen, aurreneko denboraldietan genukan mikroin labe bat. Eta balio zuen labe moduan, eta mikroin bezala. Eta labe guztia bezala, erdian, metalesko bandeja bat zeukan. Metaleskoa, eta iskinetan zeuzkan, honek labeak izaten dituzten bitarteak bandeja sartzeko, hori zeukan, eta mikroin labea zan baita ere. Funtzionatzen, barruan egongo da nonbait, labe hori. Eta ondo zebien, da perot indar pila bat zeukan, eta gero labea ez zan. Hauek izaten dira normalean, inoiz olako ematek ikusi bat zuen, mikroin labea gehiago labe funtzio egiten duenean da, gainean grilla dauka,
eta egiten dutena da, bero handia, temperatura hartzen zuen 200 piku, baina dena zen goiko grilletik. Temperatura beti goiti izan. Azpitik eta zan berotzen, eta eskinetatik ez zeukan helize bat beroa banatzeko, ez ezer. Zan, goiko grilla berotzen zala, eta 200 piku, 230 gradu uste dut hartzen zituela. Orduan, pizza bat eta egiteko oso ondo eratzen zen, goitik eta txigortuta eta ondo, baina oinarria pixkat gordina aldera geratzen ziren hor, labe horretan. Baina, badaude, bitxia. Oso, beti duda edo beldurre sartu izan zaitez? Baina besteak etxekoak eta itxugunak gehienak, hau dira hoie direna, hortako bereziak, eta ez dakit zergati zelan dan. Baina hor, nik eta aina frogatuta daukat, burnizko bandeja bat hartu sartu, ez da izar zegoen, oiasko bat ero, gero hemen baskaltzeko ero, berotu, mikroin posizioan jarrita, eta berotu, ondo, eta txispaik ateaz. Hor kontu zibilea behar dana, holako hausakin tomate, saltzak, eta hori kontuatuko zineten inoiz, saltza lodia direnean mikroin labean, gero horrek, lehenko tamen mikroin labeak kristo egin dauzten du. Horro berena da, film ero plastikoarekin tapatu, eta azkenean ez lehertzeko, ez? Eta horre, holako saltzak eta, ero ondo estalita, hortik salto egiten dute, eta gero geratzen dienean, egiten dauza, irekitzean geratu alda burbuia horietako bat barruan, eta ateratzean saltoin, eta benetan tomate horrek erreiten duena. Eta berezia da, beze bitxia baita da, uranena. Berdintxu. Bai, berdintxu, baina honena, urana ez duzu ikusten, urana hori ikusten duzuan, zu katilu bat, infusio bat hartzeko sartzen duzu, bero deiak uste duzu dela, ateratzen duzu. Sartzen duzu koiara ero, eta hien dugu, bluf! Hor, osagaien bateo zerbait sartu behar zaio esaten, azukre pixkat, ero komen izaten dela. Eta, mundu bat. Mundu bat, gure ernamuinena bezala ez. Hemen esan bezala etxean inditu hauek, eta, 4-5 egunetan edo indie. Orduan, momentu txiki baten azalduko izuet nola egiten den, zegero izketa gaia jorratzeko jonekin, hori da, azken finen bakoitzari berea esaten den bezala. Hori da. Orduan, honen txanda. Nola egiten dien ernamuinak, lehenengo eta behin dauzkegu azik, zuek aukeratu zen, milaka daude, edo zinen hartu, aukeratu. Inbardiena da, hidratatu, hortarako lako katilutxo batean uretan jarri, aziak bertara bota, eta 4-5 orduz hidratatzen izan behar die. Jarraian zeiten den, honako ontzia hauetako bat, urez bete, iaia goraino, markaraino esaten dena. Zaila markatuta dauka, ez? Olako saretxo bat jarri. Hau bera dena holan sartzen dute kit hau egiteko? Hori da, hau lolik oparitutakoa da. Aha. Aziak hartu, iragaziti pasa, eta eskuekin zabaldu. Gainean, aziak gainean. Zabaldu, hori da. Eta jarraian tapatxoa jartzen zaio. Bigarren egunerako edo, hasiko die botatzen beraien sustraiak edo, uretara ikusgarri da nola egiten duen bizitza prozesu horren hasiera, nola jaiotzen dien. Eta 4-5 egunerako jada honelakoak egoten die. Autokilun batean eroitzen abizaten da, baita, komen izaten da? Argitara itxegu. Argitara. Orduan alba da, bai. Eta, temperaturan, 2 modutara inditut, bat 20 pikon etxean. Gusto da, epelean. Eta bestea, esaten dena honako garajean, ez? Eta hor beti hotzago, mantxoago, garajen mantxoago etorri die. Orduan, behin, dauzkegunen hauek, goraizeak hartu, txaka moztu, eta joan, erabiltzen da. Hola itxie, orduan, ikuste interesgarria dela, eta hau gaina oso asungarria da. Bai, ensaladatan, lagungarri moduan, eta ez dela kostatzen, eta edo zerrin alda horre, azik, saltzen dituzte hortako berezik, baina etxean dauzkegunakin ere, dilistanak eta alfalfa eta pio. Bai. Hemen, honi itxin besterik ez dioguin behar, ez dakit beste izketagai bat jorratu nahi dezun, edo bai, ez, utziko Oneri lehen sartu dizkiot, 20 minutu 10 falta zaizkio. 10 minuturen ostean ingo deu iragazi eta bereizi alde batetik udaren mami esaten dena eta bestetik bere ura edo elixirra edo likidoa edo deitu nahi diozuen bezala. Likido hori berriz murrizten jarriko deu beste 20 minututxo karamelatzeko eta bestea birrindingo deu. Eta honi beste minutu batzuk eman murrizteko eta jarraien hori inbestik ez dago gaurkoa bai errexarrezeta. Hola berdo. Eta gero kiroleitea.
jarduera fisikoa. Ba, hemen gaude, gozo ederrean, gure gonbidatua eta Jaione eta biok. Joni da susta, arratsaldeon. Arratsaldeon zigor, arratsaldeon Jaione. Arratsaldeon. Guztioi. Ongi etorria bere gurera. Mila esker. Bueno, Jotxo, azkenengoa zemen emozienean, egia esan tarte laburra izan genuen zurekin egoteko. Bai, oso laburra izan zen. Gaur denbora dauko. Bai, denborakin. Gaur da jarduera luzea izango. Bai, luzea, zure modukoa. Bai, bueno, gero eta laburra egiten ditut, Luzea hain behar da poliki, izaten da, erretzeko koipeak ero niri nola? Bueno, hori izan dute batzutan, bai, denetarik egin daiteke, baina bueno, horrekin nabardura gehiago eskatzen ditu. Bueno, ariketa fisikoa garrantzitsua da, aurrengan, gazteengan, helduaroan, sartzaroan, beti da, bizitza guztian, inberko genukeen zerbait da. Bai, eta ez dut nik esaten, munduko osasun erakundeak esaten du. Jarduera fisikoa dela adin guztientzat eta persona guztientzat. Eta persona guztientzat gainera esaten ditu, aipatzen ditu hainbat kolektibo. Bai, gazteak, helduak edo persona nagusiak, baina baita ere haurdun dauden emakumeak, baita ere gaixotasun kronikoak dituztenak, eta baita ere desgaitasuna dutenak. Eta usten baiazu anekdota kontatuko dizut. Munduko osasun erakundea gutxi gorera 10 urtean behin ateratzen ditu aholkuak. Eta orain arte esaten zuen gauza bat zen, esaritako denbora ekidin bazala. Avoid sitting time, esaten dena inglesez. Baina azkenekoan hori aldatu egin du. Eta sitting time edo esaritako denbora esan beharrean esaten du denbora sedentarioa. Zergatik, egon daitekelako jendea, ezin duena altxe egin desgaitasuna duelako, baina horiek ere aktibo izan behar dutelako. Eta orduan, naiz eta eserita egon, baita ere, jarduera fisikoa egin beharko lukete. Badaude ariketako jende horrek egiteko. Bai, badaude, bai. Naiz eta eserita egon, ez da egin, besoekin, eskoekin. Besoekin, batzuk ere, naiz eta ezin ibili, hankak mugitu ezakete, gora da bera, bai, da denentzat. Eta hor badago denbora tarte bat, denentzat, baina denentzat egunean ordu erdi, egunean ordu bete, hor badago... Bai, aholku batzuk ematen ditu. Eta bereizten ditu bi ariketa mota. Bata da, moderatua, gutxi gara bera dela oinez askari bili, edo bizikletan lauan, ideia bat edo dantza lasaiak, horiek zaten hartaina, eta hor agintzen du edo, astean 150 minututik 300 minututara. Edo balin bada, kementsua, izango litzateke korrika, edo bizikletan aldapagora, edo mendian gora, edo dantza askarrauak zumba, edo harinari, orduan dira, astean 75 eta 150 minutuen artean. Horiek dira gomendu orokorrak. Hor, bestaldean egongo da norbait pentsatzen. Jon, egun guztia obra neoten nahi, sakuak hartu eta gora altzatu eta bera, lan oso fisikoa daukat. Jende horrek, zer, horrebe kirola inberko luke, hori janiko kirol bada, edo baserrian da biena... Hori ere jarduera fisikoa bada, baina agian zenbait gauza konpentsatu beharko lituzke. Ikusi delako gauza kurioso bat. Aizialdian egiten den jarduera fisikoa osasun parametro hobeagoekin erlazionatzen da, aldiz lanean egiten dena osasun parametro okerragoekin. Orduan, aizialdian egiten deguna, gu nahi degun egiten dugu, eta orekatu dezakegu, baina baita ere, lanean egiten den, agian goiko gorputza darra asko erabiltzen da, edo beko gorputza darra, eta horren arabera, konpensazioak ere, zenbait jarduera fisiko, noski ez bestea bezain beste, baina zenbait jarduera fisiko egitea egokia da. Jone, zerbait zenukan? Bai, pentsatzen egon esan dunakin ez, lanen ere, azken finean, lanen gu ere hemen muitzen geha, baina ez gaude kirolan, jarduera fisiko bat iten gaudelako, ez, sentsazio edo hortan enfokatuta, hortan zentratuta, bestean baizoaz, dakit. Ez litzateke izango horretako jarduera fisikoa. Gehiago izango litzateke, baserri batean lan eitea, ardiekin gora eta bera mendian, eta horrelako iburuzari naiz. Bai, guretzako bai, baina nik hemen entzun izan dut, zenbat pausu ematen dituzuen aurre eta atzea, hoi eguneko zea pausuk emanda daude hemen. Baina hori ez da... Baina hori kontatzen dutela ere. Dena balio du, ez enten du baitaren munduko osasun erakundeak. Dena balio du. Baina nik hor nik egona naiz ez, etxean baratzean, ero belarra mozten amariro danakoa, eta bai, hor ariketa fisiko bat indozu, guztu datu zat. Baina nik gehiago erlazionatzen dut buruarekin. Zen niri ematen dianak ariketa fisikoa egitea da, nik uste dut, osasunean bai, ariketa fisikoa, baina kognizioan, buruan, askatasunean... Bai, hor bi daude, gauza bat kognizio hori animo egoeran, horrek eragiten du, animo egoeran argi eta garbi
eragiten du, eta baita ere kognizioan bertan. Eta bai, umeetan, adibidez ikusi da, egoera fisiko hobea dutenek, baita ere, nota hobeak atatzen dituztela eskolan. Bai, Bai, eta orduan, ez litzateke ideia ona izango, zu nota txarrak dituzu, utzi kirolaikiari batzutan. Hori egiten da, baina hartuta moztu, entrenamendu, futboletik kendu ingo zaitu. Bai, hori ez da ideia ona, lotura dagoelako. Eta baita ere, persona nagusietan. Persona nagusitzen geranean, gure pentsamentuen abiadura murriztu egiten da. Jardura fizikoak, ariketa fizikoak ere, laguntzen dute, prozesamendu abiadura hori mantentzen. Orduan bai, oso eragin nabariak ditu. Bueno, hemendik ETV-ko zuzendaritzari eskatu, lantalde guztiantzako, gimnasio bat eta hori, gero, mentalkita hobeto goteko. Hori gero da enpresak gehiagotan egiten da, Osa, ematen diote garrantziak geratzen dira taldeetan kirola egiten ateratzeko, eta hori bultzatzen dute. Bai, eta bere zenbait lekutan walking meeting, edo ibiltzen, bilerak ibiltzen egitea ere proposatzen dute. Gu izan berri gara, orain, Benaskean izan ginen, eta han zeukaten zentro bat, non egiten zituzten, hainbat eta hainbat, espezialista mundu guztiko ekartzen dituzten, eta beraien nola da, estaxak egiten zituzten, beraien lanetaz, edo hitz egiteko, matematikoa ez da izan, eta gero geratzen ziren, kirola egiteko. Hartuta, venga, eskiatzera joten gara, ero, mendibuelta tematera, egunean 2 ordu. Eta elkarrekin baita. Eta hori oso ondo funtzionatzen zuen. Lanaren ikuspegitik oso erabilgarria da, oso eraginkorra. Askotan horretatzen dien ideiak, eta gertatzen diren eztabaidak oso politak izaten dira. Barkatu, hemen aurrera goaz eta errezetakin. Inditxun lanak. Lehenengo eta behin, salda indeuna, loditu deuna ruxakin, edo la bexamela egiten den prozedura berdinekin, hemen daukegu sartu dugu eta jarri diogu plastiko hau gaineko geruza hori ekiditeko. Udarea, mamie bereizi deu, birrindu deu, eta hemen daukegu honako gozogintzako mauka batean. Eta hemen esan deun bere sustantzia likido edo bere... Udarena. Bai, hori da, karamelatzen, pixka jetxikoet, gehieri ezerretzeko. Eta hori alda, gero apaintzeko erabeliko zu? Hori da, bai. Xobe utzikoet, bada ezpada, ze gainekoan errekote zaiten beldur naiz. Bai, gehiegi, ea jaisten den, eta kontrolatzeko, bai. Hortxe, noan bai, oain ikusten da. Poliki, batean edo, goxo, hola. Oain zeingo deun, gure magreta hartu, eta egingo dizkiogu ebaki batzuk. Hau hemen, zartagin pasatzeko esaten dena. Ordu, nola ingo dizkiogun ebakitxoak diagonalen, aragiraino iritsi arte, hortxe, justu. Alde batera. Laukitxok, ez? Hori da, eta gero. Ondo. Bestera, txoin. Gustatzen zaizu? Bai. Oso itxura nadaka, eta usaina ere. Bai, usaina hemen da aguantatzen, a ber. Baina, haindik itxoin, berz, eta laizterren goda, eta gatera gehiago ditu golein dio nintzeko. Behin, ebakik indizkiogula gatza. Vale. Alde batera. Eta hemen sarteia tope, ez, Jaione? Tope, bai, hemen zortzin dauket. Bestetik, piper beltza. Pixar. Segitu nutziko izuet, lasai, hor behite. Jendeak hori zaten ikasi berda. Hori da. Eta, elikadura, kiroleiteko ez da beste sekreturik. Gasolina sartein behar da. Bai. Eta denetik, ez da zion? Bai, denetik. Ez da hemen, gaur egun dietistak eta lehen kentzez, gantzak eta kendu, ez? Gaur egun nahi eta sartu iten dizkizute. Intxaur moduan, oliba olio moduan, baina gantzak sartu iten dizkizute. Sartu iten bai. Gasolina. Frutu lehorrak oso interesgarria dira. Vale, orduan. Beruntz. Jak. Hor, 6-7 minutu edo utziko diogu, buelta emango diogu eta beste 5 minutu utziko dugu. Bitarte hortan hemen olioa, ekilore olio bat daukegu, berotzen, eta horko arroza xafla horiek bertan frigituko ditu. Beraz, nire lana hori izango da, bai? Ondo. Hortarako goraizekin besterik gabe moztu, frigitu ala atera. Eta listo, gero montatzea besterik ez da izango. Erki. Bueno, beste da, azken urteotan bizi itxaropena lusatu egin da. Hor, jarduera fisikoak betez egina izan du, ero berez ere ikusia? Ez hainbeste bizi itxaropena lusatzean. Gehiago kalitatea, osasunen eta kalitatean. Baina baita ere argi esan behar da, ez dela gauza zeharo eraginkorra.
ezagutzen ditugu orain, txertoak, bai, oso onak dira, baina bakigu ere ez dira denetako balio eta ez dira 100% eraginkorrak. Jarduera fisikoak erreztu egiten du gu osasuntsuago eta bizi kalitate hobeagorekin iristea, baina ez du ziurtatzen, hori ere aitortu behar da. Eta hor, nik gau kuadriakoekin askotan hitz egin gu kuadrian ibiltzen joaten kuadria bat, eta gaude, 50 urteko tintarteko jendea, eta 23 urteko gazteak. Eta gurekin batzutan sirikatu egiten gaituzte, zarra, ez da izan, bai, nik zura adina neukanean, niri pentsa ezin egite zitzaidean, nire aita, nik orain daukadan adinean, kirola maila hontan ikuste egiten, ez? Eta gaur egun ikusten da hori, ez? 50 urteko jendea, fizikoki ondo da bilena, eta kirola mai honean. Bai, 50-koa, 60-koa eta 80-koa ere, bai. Hori asko aldatu da. Ez dakidan, hobeto likatzen geha, osasun aldetiko hobeto gaude, hori zaintek gauzat, baina baita ere, gero eta ohitura nabariago dago jendeak gaztetatik jarduera fisikoa egiteko, ez usteko lanean hasten denean, garai batean lanean hasi, eskondu eta orduan zen ja hau bukatu da. Baina une honetan, garrantzia gehiago ematen digu, eta nire ustez horrek eragina izan du, argi eta garbi. Hala ere, gero jakin behar dugu, adinean aurrera goazela, eta gure tokian jartze jakin behar dugu. Ze asko pentsatzen dugu gaudela orain dela 20 urte bezala, eta jarraitzen dugu berdin. Hor kontu bixat behikuin behar. Baina ez dira asko horik dutenak. Kontuan hartzen badugu populazio orokorra, ez dira edo ez gera asko, neagien talde horretan ere esan naiteke. Ez du ez pabiatzen inoen. Eta batzuk gehiagi egiten dute. Jendearen artean ez dago, ez da, egiten den jarduera fisiko kantitatea ez da jetxi behar. Egin behar dugun gauza bakarra da, intensitatea gure mailara egokitzea. Lehen TDIa ginen eta oin ja diesela bakarrik. Diesela edo bai. Edo traktorea, tortor. Bueno, badago jendea 40 urtekin hasten dena eta hortik aurrera hobetzen duena. Ez da hainbeste adinari egokitu behar da, gehiago gaitasunari edo funtzioari egokitu beharra intensitatea. Baina denbora ez. Munduko osasun erakundeak leheno komentatu dugun, ez den du, 150 eta 300 minutu artean ertain, edo 75 eta 150 minutu artean kementxu. Baina hori denentzat, bai, 18 urte euki edo 80 urte euki. Bai, eta karo, hor azkenean, zure adinak ero zure fisikoak jarriko zaitu zure tokian. Bai, baina fisikoa gehiago da adina baino. Hor, Jon, zuk gaur esan dituzuna horiek, nik uste jende gehienak gaur egon badakila ariketa fisikoa egitea ona dela, eta baina batzuk ez dira animatzen pauso horiek. Nola aktibatu alditu persona horiek ero gure mundura etortzera ero zerbait egitera? Nik bi gauz esango nizkizuke. Bata, banakoaren aldetik, eta banakoaren aldetik, nire ustez garrantzitsuna da, baten bat animatu nahi badezu, berarekin jun, nahiz eta egun horretan agian polikiago inbar dezu, bueno, zeitez nerekin, eta biok batera jungo gara mendira, edo jungo gara paseo bat ematea ondartzatik, hori da lehenengoa. Eta bigarrena gizarte bezala eta erakunde moduan nolabait garrantzi gehiago eman da osasun sistematik. Bi horiek dira. Eta bai bata eta bai bestea garrantzitsuak izan daitezke. Hori ikusten da gaur egun gero eta gehiago ez, jende taldeak biltzen direla, hor nesketan asko, Duran aldean asko ikusten dut. Neska taldeak, 10-12ko kuadria, geratzen dira, astean 3 egunetan da, badakizu geratu zarela eta orduan ez ezatea zaila bat, holako eguraldiarekin. Etxean bakarrik oso-gozo zaudet ez dugu, noateako nahi mi, ez daukazugu horik, norbaitik ingiratu bazara, erraxo bada, ez? Bai, komentatu duzun hori gakoa da, eta batez ere emakumeetan ikusi da. Emakume gutxiago dauden, ez adibidez, futbola edo saskibaloia, horrelakoak egiten dituztenez, zailagoa dakate horretarako elkartzea. Ordan korrika, igeriketa, baita ere triatloia, emakumeen artean adibidez batuetan, nahiko afizio handia dago emakumeen artean. Hori interesgarria da, azken batean ere, askotan jendea, eukitzen ditu nolabait, beste betear batzuk, eta zu futbolera ez bazoaz, besteak altzete dituzu, ez dago lako taldea kopuru egokiekin, baina korrika egiten, berdin 10, 12, todurun batzutan jun, beste batzutan ez, baina ematen dizu beste sendotasun bat, eta... Eta baina, Jon, korrika egiten merkea da.
Zeinek ez dauzka etxean galtzamot batzuk. Zeinek ez dauka kamiseta bat eta zapatilla esan ezagun desente batzuk, zerbait egiteko. Hori erresa, eta gaina jantzi eta momentuan ez duzu polikiroldegia joan behar, ez duzu ez dakizelako material zailik edo. Eta gaina hemen etxetik bertatik ateata. Agian beste leku batzutan, kotxe asko dauden hiria hundietan agian ez, baina hemen inguruan edo nun da ondo korrikaldi bat iteko. Eta hori bai, eta lasai hasi, nik, lagomatekin hasi nintzen, da hasi nazuk eta zer dut. Egiten genituen esaten, lasai. Hasiko gara, 2 minutu korrika, 3 oinez. 2 korrika, 3 oinez. Eta ero pixkanaka joan ginen luzatzen, korrikakoak gero eta gehiago, eta oinezekoak gero eta gutxiago. Eta gaur da eguna, bera gordu bete eta egiten duela korrika, eta hori da honena. Pazientzikin. Berarekin jun, berari lagundu. Bota! Barkatu, zuen guztok jakite aldea, aragi egutxino kruz-kruz? Kruz-kruz beti, mesedez. Niri kruz-kruz. Barrutik gutxi inda baina, Barrutik gutxi inda, baina kruz-kruz, kurruzkari puntuan nahi eta nahi izan bat jaionen. Eta hori nago, bikain, horrela behar du. Hori nik aterako nuke barrutik gorri aldera goteko. Bai. Seguru txiki bat eta listo, azkeneko... Egia esan denet herri jaten dut, ez dakat... Harriak behaten, gu kirolaiak lehen, jonen sartu danean, ongar izan, txirrindularitza munduan, dietistak eta nola, gaur egun, saiatzen direla zaintzen, baina, Frantziako turra bezalako, lasterketatean. 5 ordu gora eta bere ibilita gero. Hoteleko bufetera juten dira, eta dietistak esan aldien nahi dutena. Horiek harriak jaten dituzten. Bai. Harriak jate dituko bai bat. Eta ze hona doren harriak. Hauek bai, hauek guztuago, baina harriak ere bai. Bai, aukeran hauek nahi izate ditugu, baina, oine gabona, zenbat eta zenbat jente egongo da, abenduaren, urtarrilaren 3tik 7tik aurrera kirola egiten hasiko dela, horrei esan berreu, kirola egin bai, baina kontrola lasai eta ondo egin. Bai, eta hobeto jarraitzen badute baita ere guberditan. Gutxien zeo zer egin, beti zeo zer. Ez dakazu igual denbora gehiagi, egin zazu 10 minutu egunean. Atea paseotxo bat ematea, ariketa fiziko batzuk ere, etxean, ariketa batzuk, indar ariketak ere garrantzitsuak dira, persona nagusiei buruz hitz egiten egin. Eta asko ikuste ditugu paseatzen, batzuk ere igeri egitera juten dira kontxara, edo bizikletan, baina indarra gutxiago egiten da. Eta guentzat oso garrantzitsua da, indarra. Adibidez, ematen dielako segurtasun gehiago, ez erortzeko, nagusioak eranean, sofatik altxatzeko. Batzutan sofatik altxatzea ez da erresa, sofa eroso horietan gaude, telebista ikusten, hemen goxo, baina hona da baita ere, indarra euki eta altxatzeko. Eta orduan horretarako indarra landu behar da. Eta persona nagusietan bereziki gomendatzen dut, indarra lantzea. Oso, listo, Bixen plaxa prest dago. Aurkezte besterik ez falta. Zingo dugu jaso pixkat eta mesedez, gaina arraskare karrasika dau, kupoa beteta okela. Segundu bat, ointxe bat. Hemen zuek hortan adituzate, jarduera fisikoan, kirolean, denean, hemen ez gehanok, bizikleta estatikoakin, etxen, telebista aurren. Hori xondo dago. Nahiko. Nik aldera hori botan nion zelen, guk hemen egia da, jain nik askotan epatzu, korrik aitea errazan ze komodoa, baina mundu guztiei ez aia gustatzen korrik aitea. Ordan badao, jaionek bizikleta estatikoak, fenomeno. Batzu ez aia gustatzen aragia eta jaten dute, landare jate dituzte bakarrik. Ordon denetatik, on daiteke. Aukerak hor 1000. Eta, bizikletakin dizu, bueltaska batzuk ematea, nahikoa pasiuan, ibiltzea nahikoa bebai. Pixat hitz egitea kostatu behar da. Bai, hoxe da. Eta horrekin batera indarra, ez aztu. Bai, bale. Eta lehen esan duena, etxean egiteko aukera pila bat daude. Osa, ariketa asko, batzuk bota joan, zer behin aldute? Altxa, eseri. Osa, aurkita egon eta altzatu. Bai, eseri egon, altxa, eseri, torrela dibes amaraldiz. Bale. Edo, ez dakit hau txikia da, baina arroz horretako bat, botella bat hartu, eta tolestu. Ez dugu, zetan erosi behar pesarik ez etxean daukagunakin. Etxean daukagunakin, gehiago baino dugu, eta gero higo. Vale. Eta horrela hori osoago egiten dugu. Aukerak, milaka, noski, egin dut beso batekin. Importantara biekin ikia, gorpuzta ondo horrekatzeko. Eta hau, indarra ariketak, astean zenbat egun? Ose, hau egunero, bi 3 egun. 2 egun astean. Bai. Vale.
Egunero egin daitezke, baina bi egun da, bueno, ja egokia. Eta, bueno, gaur egongo helduak eta, sare sozialetan da ibiltzea eta badakizue, sare sozialetan ariketa pila badaude olakoak, asalpenekin eta begiratu, eta Jonek esan duena, ez da zetan gimnasio bat etxean montatu behar. Etxean duzkun lau gauzekin. Lau gauzekin, bai, horrexea. Eta indarra. Nik indarra ariketak, ez diotolan, astean behin iten ditut, baina abitu denekin hori adin batetik aurrera komenigarria dela gehiago egita. Bai, baina zuk adibidez igo eta jetxe egiten duzu, eta horre ere indarra lantzen da. Mendian. Bai, gorputza eusten da. Bai, eusten, eta gorputza gora eramaten, eta gero aldapa bera gorputza eusten. Claro. Oso bakoitzean. Baitxo, inaki bizikletan ibiltzen da, eta berak ibiltzen da, karo, hemen kuadrizesak ere lan asko iten dute. Mariz, kurrenak hemen kontu kontari, baina niri begiak eskerrera joaten nahi zaizkit, ikusten egin naizena. Hau da, Millorria. Millorria, gure erara, erresaskoa. Eta gazia, kasu honetan. Hori da, bueno, hemen ikusi duzu lehen nola inditu nolako arroza xaflak, eta gero hau muntatzea besterik. Jateko errexalda. Bai, instrukzioak plateran azpian dago instrukzioak. Bokadu baten, jan behar da. Total, gehi hautsita, gutxi hautsita, hau ahora joan behar da. Bai, dena ahora, dena barrura. Eskolitxa, eta zaizun? Eleante. Ikasitxa, hobenetatik. Bai, hemen txorineko ikusle guztia bakite, jaionek, plater nireak, baina askoz pompoxo bakite ditu, eta politago. Bueno, nik uste... Bere hortan. Bere hortan, bai. Pizka bat ez mucho, Aione. Pizka bat ez mucho. Pizka bat ez mucho, hoxe. Ba, listo, nire partetik, hauxe. Millorria, listo. Bueno, ba, Maira. Jarduera fisikoa egiteko garaian, Jonen jarraibidea jarraitzen ditugu. Hau jateko garaian, Jaione, zu aurretik eta gu atzetik, Jon eta biok atzetik. Bale, ados, zatitxoak hartu eta dastatzen joan. Ne uste no misterio pixoa gehiago dukengo zula. Bokadun jatekotan zinen, ala? Hori bota duzu lehen? Eta erronka bota eta zu hori da, Eta gero Alegin berezia imarkoa, Ikusi, jak. Ni horrena. Nagarreta. Hor. Una, Muxua, baina. Bai. Oso gotxua. Oso puntuarekin. Eskerrik asko. Beste behin ere etortzeko, ez? Bai, noski. Hoxe. Oso pozik oten nahi zuekin. Eta gu ere, eta asko ikasten dugu benetan, eta nik uste dut hor, jende helduan inguruan da hor, ariketa fisikoan eta hor, hori pixka gehiago landu behar dugu. Bai. Emazteak gaina esategu, bi aldiz gertatzen den gauza bai, tradizioa da. Bai. Orduan, bai, tradizioa da. Ez dago 21 egun itxin beharrik, ez da? Bikin nahikoa, txorienen nola funtzionatzen du. Bueno, Ion, benetan placer bat izan da zuri hemen izatea, eta gonbidapena luzatuta daukazu beste baterako. Bale, mila esker, nire zuen arte. Eta zuek ere, badakizue, bihar etorri, ze ekoizle bikain baten produktuak erabiliko ditugu, hemen, txorienak. Muxu bat, eskerrik asko gurekin izateagatik eta txintxibili. Agur.